honetan Abadiñotik abiatuko da gure saioa. Ibon eta Ester gazteek Piriniar ganadutegi bat gobernatzen dute, eta beste arraza batzuk ere gizentzen dituzte haragiloteak zuzenean merkaturatzeaz gain. Albistegian Ordiziako Artzain eguna laburbilduko dizuegu. Beti da ikusgarria Latxar taldeak herria zeharkatzen ikustea trasumantzia irudikatuz. Azkenik, Lursail kooperatiba berria aurkeztuko dizuegu. Abelur, Abere eta Lorra zentroek urteetan lehen sektoreari emandako aholku eta laguntza zerbitzuaren erreleboa hartu du. Eraginkortasunean irabaztea da kontua. Latxaberri, Piriniar arrazako behi ustiategi bat da. Abadiñoko gaztelua auzoan dago eta urrunean Udalaitzeko eta Anbotoko gailurrak altxatzen dira. Ibon eta Ester bertakoak dira. 2007 urtean jarri zuten martxan Latxaberri. Piriniar arrazarekin lan egiteaz gain, larretxa alak erosten dituzte gizentzeko. Ester eta Ibon, txomin txikiaren ondoan, gizentzeko lote bati begira daude. Guztira 200 buru dituzte. Ibonek ingeniaritza ikasi zuen Arrasaten, baina bere bizitza erabat irauli zuen, abeltzaintza maite baitzuen. Haren aititak ganadutegi bat zeukan eta txikitan lagundu egiten zion. Arrasaten ingeniaritza ikasketak amaitu ondoren, erabaki naban abeltzaina izen nahi nabala. Horren aurretik bebai, 16 urteaz nila 6 behi erosi nabazan. Bebai egin naban inguruko nire alboko baserriko eta txalak erosi eta loditu. Urtean 10 bat txal edo lan. Da saltzen nabazan herriko arategi zei. Gutxike, azten hasi nintzen, behi kopuru handituz eta landa eremu batzuk eta hartuz. Orduen nire Andrias batera, Esterrekin batera, Latxaberri txalokela proiektua jarri gendun martxan. Proiektu hori gure gendun kalitatezko okela bat etxeetara eramatea. Astero banaketa bat eginez. Proiektu hau ondo joan da eta orain lortu dugu astero txal bate banatzea eta ilusio handiz jarraitzea. Ondoko ukulu batean gizentzeko beste lote bat dute. Aspertxore batekin Ibonek etzalekuen lastoa jaurtitzen du. Traktoretik jaitsi eta lotea aurkeztu digu. Gizende gisa daukogu txalena, momentuen doz 200 bat txal, gehien bat Pirenaik arrasakuek eta limusina arrasakuek. Eta gero bebai txal mestizu dauz. Gehien bat erosten dut Bizkaizen, naizte banakan bat egon Gipuzkoakoak, baina 95% Bizkaian erositakoa. Hilketa eta zatiketa oinatin egiten dute 14 bat hilabeterekin. Parte bat hantxe paketatzen dute eta gainerakoa harategietan saltzen dute Euskolabel zigiluarekin. Txalonek gehienak harategietara saltzen dira, batez be Durangaldeko harategietan, Abadiñoko harategiak, Durango eta gero bebai Bilbon eta Getxoko harategietan. Gero nire Andrias batera, eikio eta hastien behin banaketi etxez-etxe okeliena. Prozesu honetan nik txalak 5-6 hilabete gaz erosten doaz, inguruko baserrietan, eta gero janaria egiten duguna da, Vitoriako fabrika txiki bateko pentsua ekartzen dugu, gure formula batekin, eta gero fibra emoten dutxegu guk egindako bedarzikua, edo ostantzian bebai lastue ekartzen dugula Burgosetik. Piriniar hazienda ugaltzeko euren abereak erabiltzen dituzte. Amak eta bigantxak guztira 50 bat dira. Erditu diren behiak hemen daude, euren txahalekin. Ibonek pentsu pixka bat ematen die amei. Hemen txaldun behia daukaguz, orain honek barruan dagoz euren txalekin,
ikusten dozuenez, pentsu pizkare batekin laguntzen dutxegu, azkenean bazka ona mejoratzeko, eta holan esne gehiago eukin deixien euren txalen dako. Da, bueno, hemen ikusten dozuenez, dekoguz euren txalak. Pinaiko guztiak emeak aurrerako izten dira. Eta gero, sekorrak, ikusi eskero baten bat oso ona datorrela, aurrerako izten da edo bizitzera saiatzen gara saltzen, eta gainontzeko guztia gizendegira sartzen dugu. Ukuluko beste toki batean, behi erditu berriak eta erditzeko zorian daudenak daude. Erditze eremua da, kamera batek monitorizatua uneoro kontrolatzeko. Orain gauze txala jaioten diren lekuan, hemen 3 lote dekoguz. Honek emoten dozku aukera bat behia kontrolatuta aukiteko 24 orduak. Ze hor dugu kamera bat, haurek bigilatzen, eta orduan, bebai, klaro, honek lotute egon beharrean, solte jaiotzeak, libertade handi hau emototxa, behiari partuen dauenien, postura hobia hartu da, partu hobeto eiteko. Piriniar bigantzak ia ez dira ukuluratzen. 58 hektarea dituzte, batzuk euren jabetzakoak eta beste batzuk lur bankuak alokatuak. Ernaltzeko erabiliko direnak hemen larratzen dira 1-2 urtez. Dana direz etxien jaioak, eta ikustozunez, hemen saso honetan kanpuen dauz. Egiz esan honek bebai negu guztizek kanpuen pasau dabe, lagundu dutxegu etxeko bedarzikue jaten, eta gero bebai beza emototxegu forraje moduan. Garrantzitsue da, honek kanpuen egon ditxezela, ze dauz askuntza saso baten orduen kanpuen gorputz gehiago egiteko eta lagundu egitotxie. Ez dabe behar bez zebez espezialik, ez dabe zebez produzitzen momentuan, da hauren askuntza zikloa betetako kanpuen egon da hobeto da. Ganaderia honetan dekoaz sekor 2. Hau da bat, 3 urtera doian sekor bada, Barazarreko rekalde ganadautegian erosi naban, segia esan, nik sekorrak ez doaz etxean hasten niretako. Normalean, inguruko abeltzaina erosten dutxiet. 2019az geroztik, merkaturatzen dituzten paketeak erakutsi dizkigu Esterrek. Hau da Latxaberriko lotia, honako poltsa baten entregatzen dugu. Eta dira, 8 pakete, 650 gramo inguruko paketiak, danak utzien enbaseuta dauz, eta datoz 8 honako pakete handi baten. 8 paketetik, 2 okela pikauanak izaten dira, 3 tajadak, bat sankarroia, eta bat saieskia, bat txuleta edo entrekota. Eta, ontaz aparte, ez dugu saltzen bakarrik 5 kilotako lotia, baizik eta paketeak soltian, ez? Igual etxe baten saltzen dabe, konsumitzen dabe barkatu pikaua edo tajadak edo txuletak bakarrik, txupla bat diteko lagunekin, soltien saltzen dugu zue bai. Lote hauek nola eskuratu ere azaldu digu. Danetik, ez? Batzuk telefonoz, beste batzuk WhatsAppez, batzuk emailez bebai, danetik esango nuke. Baina batez be, nik esango naben ahoz-aho, ez? 2019 urtean hasi ginen honekin, apirilan untxe 7 urte etorriko dira, eta ahoz-aho izen da gizen bat. Zabaldu ginen gure WhatsApp taldietan, eta arrezkerotik, 7 urte eta gero jarraitzen dugu hemen, ez? Loteok Latxaberriren balioa areagotzen dute, eta euren txalei irteera ematen laguntzen diete. Hasi ginenetik gaur egun arte, harremanak asko estutu die, eta guk eskaintzen duguna da benetako produktu bat, ez? Hemen hasten dugun txal baten produktua lanakin eta gure mimo handizenaz, ez? Latxaberri familia ustiategi bat da eta Abadinoko landa ingurunean dago. Ibonek eta Esterrek gogor eta gogoz egiten dute lehen sektorearen alde.
Apirilaren 8an, asteazkena, artzaineguna antolatu zuten berriro. Egutegian egun seinalatu gisa agertzen da. Eta urtero bezala, asteko lehen azoka berezia izan zen, asteazkenetako azokarekin bat. Trasumantzia irudikatzeko eta artzainen lanari balio emateko, ardila txartalde batzuek herrigunea zeharkatu zuten. Halaber, osoko bilkura aretoan Idiazabal gazta berria aurkeztu zuten. Gorka Txapartegi Hondarribiko Alameda jatetxeko txefa arduratu zen gazta mozteaz. Datorren astean artzainegunari buruzko informazioa zabalduko dizuegu. Abelur, Lorra eta Abere kudeaketa zentroak 40 urte aritu dira Euskadiko lehen sektoreari zerbitzuak ematen. Nekazaritzako, abeltzaintzako eta basogintzako 5.000 ustiategik baino gehiagok jaso dute zentro hoien laguntza, bai administrazio arloan, bai ekonomia arloan, bai albaitaritza arloan. Urtarrilaren 1 aurrera, 3 kudeaketa zentroak Lursail nekazaritza zerbitzuak kooperatibaren inguruan bildu dira. Gure herriko nekazaritza sektoreko leihatila bakar horren helburua ustiategiei laguntzea da, gero eta zorrotzagoa den kontzeptu arau emaile eta teknologiko batean. Horretarako, Lursailek lurralde oinarri zabala eta egitura tekniko sendoa ditu, 90 bat profesionalek osatua. Juan Luis Zurimendi, Piriniar arrazako ganadutegi bat dauka eta estentxiboan egiten du lan. Gibixo mendilerroan bisitatu dugu. Abereek larrez zoragarriak dituzte paisaia liluragarri batean, Nerbioi ibaiaren iturburua lekuko dutela. Lursail kooperatibako lehen presidentea da Felix. Irabazi asmorik gabeko kooperatiba honek helburu batekin ekin dio bere jarduerari. 21. mendeko lehen sektorea profesionalizatzeko eta garatzeko funtsezkoa izatea. Ustiategiei eta elkarteei lagundu egingo die gero eta konplexuagoa den egoera batean, erronka handiekin. Martin Uriarte etorri zaio bisitan, Lorrako gerente ohia eta orain Lursaileko presidentea Bizkaian. Gizendu beharreko abereak ikusteko Inosoko ukuilura jo dute Urkabustaizen. Felixek zikloa itxi eta abereen haragia loteka saltzen du hainbat paketetan. Bueno, estamos Inoson gaude, Urkabustaiz udalerrian. Txikia da, 15 biztanle baino ez ditu, baina inguruak zoragarriak dira. Un entorno muy bonito. Sí, la explotación... Piriniar arrazako haragi behiak ditut. Ugaltzeko eta gizentzeko hazten ditut. Eta udan mendira igotzen ditut. Hemendik gertu, Gibixo mendilerroan, Nerbioiren ur jauziaren ondoan. Abendutik urtarrilera bitartean, batzuk ukuiluratzen ditut. Eta martxotik aurrera, denak ateratzen ditut mendira. Txahalak edoskitzen edukitzen ditut 4-5 hilabete arte. Gero, bereizi eta gizentzera doaz. Ya se apartan y se meten a cebar. Lursaileko lehen presidentea izatea harrotasunez, zadorez eta ilusioz bizi du. Un reto. Erronka bat da, eta ilusioz heldu diot. Baina erantzukizuna ere bada. Ea ondo irteten den. Elkartean gauden bazkideok, abeltzainak edo basozainak izan, gure jardueran aritu nahi dugu, baina lasaitasunez. Hau da, kontu tekniko eta ekonomikoak beste batzuen esku utzita. Guk badugu nahikoa gurearekin. Kontu eta zondo arduratuko direla jakiteak konfiantza ematen digu eta laguntza handia da. Un handicap muy importante. Abere, Abelur eta Lorra zentroen baliabideak batzean, eraginkortasun handiagoa lortuko dute. Kudeak eta zentro horiek urte askotan egindako lan handiaren ondorioz sortu da guzti hau.
Bueno, Lorra nació hace... Aurten Lorrak 40 urte beteko ditu. Eta modu berean jaio zen. Duela 40 urte elkarteak zeuden. Eta asko ziren. Bakoitzak bere teknikariak zituen, eta zerbitzu jakin batzuk ematen zituen. Orduan, kooperatiba bat sortu zen baliabide horiek guztiak aprobetxatzeko. Duela 40 urteko kontua errepikatu dugu. Nekazariei, abeltzainei eta basoiabai zerbitzu ematen diegu, guztiei. Abelur, lurgintzatik banandu zen 2003 urtean. Eta bazkideak, langileak eurak dira. Batez ere, abeltzaintzan aritzen zen. Baina azken boladan, baratze zaintza zerbitzuak garatzen hasi da. Y en el caso de Abere... Abere, berriz, abeltzain eta zergal kooperatibak batzearen ondorioz sortu zen. Batez ere, abeltzaintzan diardu eta albaitaritza zerbitzua du. Elkartu eta lurralde bakoitzean ditugun espezialitateak batu egingo ditugu. Lursail sortzeko prozesuak luze jo du eta oraindik gauzak gehiago doitu behar dira. Al final nos hemos juntado Gipuzkoako Abelurrekin, Arabako Abererekin eta Bizkaiko Lorrarekin elkartu gara. 3 herrialdeetan egongo den enpresa bat sortzeko. Eta horrela, zerbitzu eraginkorrakoak eman. 3 kooperatiba hauetako giza baliabideak eta baliabide materialak aprobetxatzeko elkartu gara. Datozen 30 urteetan, ilusioa piztuko duen proiektu bat bultzatu nahi dugu. Sektorea berritzea, gaurkotzea eta gaztetzea dira etorkizuneko erronka nagusiak eta horretan diardu lursailek. Ustiategi titularren batez besteko adina 60 urte ingurukoa da. Belaunaldien arteko erreleboa lortzeko ezinbestekoa da ekoizleen bizi kalitatea hobetzea eta lehen sektoreak gizarteari egiten dion ekarpena aitortzea. Gure elkarteko ustiategien etekinak eta bizi kalitatea hobetzea da gure helburua. Zerbitzuen lehen kudeaketa integrala gara lehen sektorerako eta gure bazkideen premia guztiak betetzen saiatzen gara. Administrazioa, teknologia, ekonomia edota albaitaritza. Martinekin batera, guztiz desberdina den beste ustiategi bat bisitatu dugu. 80ko hamarkadaren hasieran, Alberto, Jon eta Carlos Anaiek Lekes Ondasun elkartea sortu zuten Lezama aldean gurasoen lekukoari helduz. Alberto, Carlos eta Martin Lekeseko berotegiko batean dabiltza. Beraien espezialitate bat lantzen dute bertan. Jak tomatea Euskolabel zigiluarekin merkaturatzen dutena Garaia kooperatibaren bidez. Izan ere, Garaiako kideak dira. Albertok Lekesen historia kontatu digu. Gurasoengandik jasotako ustiategi bat da. Duela 40 urte inguru edo hasi ginen lanean, Jon anaia eta biok. Eta 2000 metro karratuko inbertsio bat egin genuen berotegietan. Hortik aurrera, esperientziak aurrera egin zuen. Eta hemen etorkizuna izan genezakeela ikusi genuen. Gero Carlos hartu zen, gure 3. anaia. Proiektuarekin aurrera goaz, eta hementxe gaude 2026an honetatik bizitzen. Berotegiak teilatuan babesgarri bat du, baita ureztaketa eta berokuntza ere. Teknika hidroponikoa da perlitaz eta kokozuntzez. Kristalezko berotegi batean gaude. Proiektu hau duela 30 urte edo kontsolidatu genuen. Hemen batez ere tomatea lantzen dugu, hidroponia erabiliz. Kokozuntzezko substratu batean. Ureztaketa automatizatuta dago, sistema informatiko baten bidez. Eta berokuntza daukagu zoru bero emaile bidez. Tomatea
lorautxestatzeko erlastarrak ditugu. Eta harrapariei aurre egiteko, fauna osagarri bat erabiltzen dugu fitosanitarioen erabilera murrizteko. Produktu osasungarri bat, kalitate oneko tomate bat lantzen saiatzen gara. Kontsumitzailea pozik egon dadin, gu bezain pozik. Viendo que el año ha sido un poco... Eguraldi aldetik urte gorabeheratsua izan dela kontuan hartuta, gauzak ondo doaz. Lorautxeztapena ona da. Ez dago izurririk edo arazorik, lehen begiratuan behintzat. Oraingoz, pozik gaude. Ea horrela jarraitzen duen. Que sigamos así, lo que queda. Beharrezko lorautxeztapena lortzeko erlastartegiak dituzte. Pues aquí vemos unas colmenas... Erlastategi batzuk ikusten ditugu hemen. Tomate landareak lorautxeztatzeko erabiltzen ditugu. Erlastar eta guzti erosi genituen. Helduekin hasi eta gazteekin buka. Pare bat hilabetez bizi dira eta tomate landareak lorautxeztatzen ibiltzen dira. Beraz, lorautxeztapen naturala da. Beste berotegi batean, Gernikako lehen piperrak biltzen hasi dira. Idoia eta Rodrigo lekeseko 6 langileetako 2 dira, 3 lekerika nahiez gain noski. Pixkanaka, puntxu-puntxuan dauden piperrak biltzen dituzte. Aquí estamos en un invernadero de... Plastikozko berotegi batean gaude orain. Gasolioz berotzen dugu eta plastiko bikoitza du. Gernikako piperrak ditugu hemen. Este invernadero tiene unos... 3.700 metro karratu ditu. Eta bertan, 12.000 piper landare daude. Ikusten duzuenez, ekoizpena bidean da. Eta nahiko ondo doa. Bastante bien. Orain arte, lorrak gertuko eta kalitatezko zerbitzu bat ematen zien. Lekesen ziur daude lursailekiko harremana ildo beretik joango dela. Pues Lorrak nos da... Lorrak zerbitzu tekniko osoa ematen digu. Kontabilitatea, aholkularitza, ustiategiak funtzionatzeko behar den guztia Lorrak ematen digu, beraz. Guk ardura horiek guztiak Lorraren esku uzten ditugu. Gure esku hartzea oso zaila izango bai litzateke. Zerbitzu teknikoa eta pertsonala berdintsua bada, ez dut uste alde handirik egongo denik. Mucha diferencia. Zumaia aldera joko dugu. Santa Clara turismo baserri eta esne ganadutegi bat da eta leku zoragarri batean dago, kostaldera begira. Esnea kaikuri saltzen diote zuzenean eta gaur egun jogurtak ere egiten dituzte. Maite eta Ane aizpak baserriaz eta ustiategiaz arduratzen dira amarekin batera. Belaunaldien arteko erreleboa, lursailen kezka eta erronka handienetako bat ziurtatuta dago. Anek eta Maitek euren turismo baserriko txoko guztiak erakutsi dizkiote Jesus Mari Leteri, Gipuzkoako lursaileko koordinatzaileari. Gero Maitek eta Jesus Marik ukuiluetara jo dute frisarrak, flekbikak eta mestizoak ikustera. Ukuiluan Maitek Santa Claraz hitz egin digu. Santa Clara esango nuke dela, bi mundu lotzea bezala, ez? Azken baten guk esne bila dazkagu, baina landa turismo bat ere badakagu, orduan esango nuke turismoa egitea etortzean jende horrei baita ere esan, oiharraz gain dagoela esne bilak dazkaula, eta esango nuke jendeai nola esplikau baserri mundua zer dan, zer lanketa da hon, esne baso baten atzean ze landa ondo, orduan esango nuke zubilana, ez? Landa eta herritarren arteko zubilana. Ganaduari buruz eta esne salmentari buruz ere hitz egin digu Maitek. Orduan gu bilatzen dugu bien asketa. Egon behar du fresoi batzuk eta flebi batzuk arraza puruak direnak, baina egiteko biena asketa. Azken baten frisoian esne litroak, nahiz eta horiek ez dituzten ematen, baina litroiek
eta flei baten vitalidade, energia, muskularki bien asketa hori bilatzen dugu. Guk kaikuko bazkide gara, eta naiz eta gure 80 piku kaikuri eman, zati txikitxo bat, dela oso txikia, herrian saltzen dugu, a granel esaten dena, norbera jun eta esnea hartzeko aukera du, gero hosteleritza ere saltzen dugu, eta gero egiten ditugu jogur artisauak, baina era naturalean, bakarri duela esnea eta fermentua, ez du ez artxigarririk, ez du azukrerik, ez du ezer ere. Lursailek ematen dituen zerbitzuak, lehen Abelurrek ematen zituenak azaldu dizkigu Jesus Marik. Gestio zentroak egoteak aukera ematen dio baserritarrei bere lanetan espezializatzeko. Eta askotan garganoa sortzen dizkion papeleo gai hauek guk bideratzen dizkiogu. Orduan, deklarazio fiskalak edo kontabilidadea edo langileen gestioak guk ematen dizkiogu eta horrek ahalbidetzen du beraiek bere laneta dedikatzen. Maitek Lursaileko lanak kontatu dizkigu. Nik uste, garantzitsua da ulertzea, gu naiz da denatik jakin behar duen gure sektorean, behiaz, likaduraz, eta bar, ni paperez jakin behar dela, baina gauza basiko bat, ez? Orduan, guretzako egotea, Abelur eta Guain Lursail bezalako talde bat atzean, non badakiten papelak ondo emango dituztela, eta gaina ematen dela konfiantza bat, ez? Beraiek espezializatuta daude gure sektorean, orduan, une oro badakite ze arau aldatu den, eta betu Maite, guain hau itia tokatzen da, ez? Orduan, nik denbora gehiago dakat, gure behiako ongi zaitzeko, ez? Azken baten konjutu paperak ondo ematen dituzte, baina hori, lasaitasun hori ematen digutena. Titularren batez besteko adina 60 urte ingurukoa den sektore batean, funtsezkoa da sartzen diren gazteei aholkua eta laguntza ematea belaunaldien arteko erreleboa errazteko. Gure ohiko lanetatik aparte, iruditzen azpimarratu beharrekoa, esplotazioen jarraipenean edo gazteen instalazioan egiten dugu lana. Gazte batek nekazaritzan instalatzea pentsatzen honen, hartu beretu oso erabaki garrantzitsuak, kasu askotan bere bizi guztirako eragina izango dutenak, ondorioa izango dutenak, eta bide hortan gure laguntza iruditzen oso importantea dela. Guk ingenieriak, albaitariak eta ekonomiaria ditugu, eta horrek aholkularitza integral bat emateko aukera ematen digu. Eta hori oso lagungarria da instalatu nahi duen gazteantzat. Aurreko kudeaketa zentroen ezagutza eta esperientzia aprobetxaturik, Lursail Euskal Nekazaritzaren zutabe berria izateko jaio da.